Eta gero horrek... Pasaken dugu gerra denbora, asko. Claro, urte gogorrak, ez da? Jose Marieta, Jose. Eta kortan hori, multek, hemen biltzeko liburi berez, bai, abiarrerako bai, hilabete bai nik handikan, indota, fiskonboraka, kentzian dirizela eta atorizi. Errein beharrak itzen. Bai, eta basoatan alambradaka kentzian eta ingiretan eta... Hori dana, derrigorrin berrizeten zan. Derrigor, eta ganatu basa eta guzterrik hartute. Artabo karreraino joana, bile, ana... Ituren de hierro, ana, oten zenua, zeraka, pinu gaztintxeta, aika pinu kikarritxek, hemen zubastateko eta... Hemen bero pigundu zen horana piezak, olataretako eta zerateko, kamibin biruko zera pai. Eta horrope hartute danak eron zetxezen dara eta... Eta horre beharrak itzen zer, etxe bakotxetik bat Jon Berrizeten zan gitzienez, edo jente gazte, edo zer? Euretarik horik ez. Euretarik horik ez. Ez, euretarik horik ez, ez zantzuk, kontrariak bakarrik. Bai, eta ordaindu ez otzuen itzen, ez er? Baize da, baize da, ez. Eta jateko horik edo emo? Eta... Jatekoa, bai, egur dinen gotez eskuna horrean data bat, india bia dorretariko, zer konflik. Eta